Ara, pertsona bat hortxe gustora freskun hartzen. Iepa, egunon! Pa, egunon! Zelan? Ondo, eta zu? Ondo, hementxe, paseo pixkat inguruak ezagutzen da. Ni Mikel, zu? Ni Andoni. Andoni urte askotarako. Bai, berdin. Posten ezagutziaz. Hementxe nabil, Karrantzan eta ze auzotan nago? Zaude Montañan osoan. Montañan auzoan. Bai. Eta zu hemengoa zara? Bai, ni hemengoa naiz, baina ni orain bertan Alonsotegin bizi naiz. Ah, bale, baina tarteka etortzen naiz, gurasoek bizitatzera eta baita niri adarrak bizitatzera. Ojo, Kristo, esan diazu gurasoak eta adarrak ere bai. Bai, badauzkat adar batzuk hemen eta... Ojo, Kristo, ze izango te dira adarroiek? Ikuste badaude, Andoni? Bai, erakutxiko dizkizu? Bale, gozen Andoni adarrak ikustera. Ojo, haze bilduma dakagun hemen, Flipatzen ari nahi zure adar bildumarekin, hemen zenbat adar daude? Bai, gutxi gora bera hemen 58 da. 58 daude. Impresionantea, era guztietako adarra daude, ikusten duzuen bezala? Bai, badauzkagu hauntz adarrak... Hau da hauntzaren, ez da, zen didazu? Hauntzaren adarra, gero daukagu behienak... Behienak ere bai? Bai, zezenak... Zezenak ere bai? Hau dira zezenak, zezenarenak... Eta idikoak. Idiarenak ere bai? Tamaino handikoak direnak, idikoak dira. Hau guztiak ni jotzen ditut. Zu adarra jotzen duzu? Bai. Bagera bi. Ez. Jotzen ditut eta gainera nik lantzen ditut. Ai, zu lantzen dituzu eta aparte jotzen dituzu. Eta nola hasi zinen adarra jotzen? Egun baten, osokide batek, zeukan bere etxean adar zahar bat, eta esan zidan, ia kapazazaren doinu bat teratzen. Eta, esaldi hori, ni oso buru gogorra naiz, eta esan nuen, honi azereje melodia atera behar diot. Azereje melodia? Hostia! Eta, hasi nintzen, etxean, adarra putx eta putx egiten, eta agian egon nintzen, aste bat. Aste bat? Bai, eta egun batean, putx egiterakoan, doinu atera ze, eta, hostia, hau horrela izango da. Eta gero hasi nintzen, eta azkenean Eta azkenean, profesionala, ez da? Profesionala ez dakit, baina guztiak jotzen ditut, eta... Nola jotzen da? Begira, hartuko dut. Bai, zuk. Erabutxe esaten ni sekula ezin izan dut, bai. Soinu polita ateratzen zaio, eta denak egiten dute soinu berdina edo kanbiatzen doa? Ez, bakoitzak badu bere doinua, beste honek, eta begira zen honako doinua ateratzen. Grabea. Hori da, hau ze animalinera da? Zezenak. Zezenarenak. Bai, begira, beste bat, pizka bat, arraragoa edo, hemen daukagu karakola. Bai, karakola dago hemen. Bai, ez duen sekula entzun, itxasoko karakol baten soinua nola entzuten zen? Hau badauka historiotxo txiki bat, zeukaten zabortegi batean hor botata. Eta esan zidaten, ia zer egiten duzun badarrarekin. Eta etxean hasi nintzen, agian hemen egiten baino zuloa, eta begi bat irudiko du, eta horrela, ez dakit, arrain bat edo marrazo bat. Marrazoaren itxura daka, ez da? Bai, marrazoaren itxura, orduan, bere begitik putx egiten badugu, doinu aterako da. Ai, Dios. Probatuko dugu. Bai, bota. Ikusi. Impresionantea. Dena esango adarra jotzea, doinu ateratzea. Beste gauzetako ere balio dute? Ardoa edan aldugu adar batetik. Bai? Ardoa daiteke? Hori interesatzen zai gehiago, bai. Nire badan alduzu, txorro txikiarekin, edo bestela kentzen dugu haundia, eta trago handia mango dugu. Hori da, zu zer zara, trago txikia edo trago handikoa? Beru egiten dula trago, bai. Trago handia, ez da? Bai, hola xe, hemen diteke. Hola edaten da? Kontuz, kamisaz... Primeran. Ze, ona, Andoni. Ona. Nire behar hartuko dut pikatxo bat. Bai, hartuko honegin. Fresko, adarretik, ateatzen den ardua, bai, adar berezi orduan, ez da? Ardua da, azkenean bai, adar berezia da, baina nire txat bereziena, ojo, Kristo, nire Ebaristo da. Ebaristo? Bai, Ebaristo, ojo, zeizen berezia dakan adarrak. Eta zergatik Ebaristo, Andoni? Ni gustokoa daukat, Dapoia Rekord taldea. Bai, noski, baina mentxa daukau, Ebaristo, marrazkia eta da guzti. Hori da, grabatu dut, Ebaristo, eta, hemen abesti izati bat, eta, hau da nire adarretatik
Itxusiena. Itxuraz esan nahi duzu. Itxuraz. Bai. Baina doinu gogorrena botatzen duen. Bai, Ni beti daukat nirekin kotxean. Bai, beti eta ikusten duan hori oportunitate bat, ateratzen dut taleina. Bai. Adibidez, Megaparken, parkin subterraneo batean, sartu nintzenean, esan zuen, hau izango da momentu, terrorifiko, eta jo nuen, eta bueno, zelako... Bai. Jendea hor flipatuta. Jendea flipatuta, eta toki kutxunen bat badezu, hola adarra jotzeko. Bai, El Peñón. El Peñón. Bai. Ezer da, El Peñón. El Peñón da, hemen daukagun mendi bat, herria esnatxera. Adios, ojo, Cristo. Hori zugarrizko bizta dauzkagu. Bai, beraz, altuera bada El Peñón, zu joten zara horreta, bailara de herria esnatzen dezu. Hori da. Ojo, Andoni, ezagutu dezakegu? Bai, ara, hartu nahi baduzu horrezak, itandi hori. Primeran, ilusio handia egingo dit hementxe adarra jotzen ikaste. Oazen, Andoni. Bueno, Andoni. Haze biztak dauden hemen. Impresionantea da egia zen, hemen karrantza guzti ikusten da, ezta? Hau guztia, ikusten duzuen guztia, karrantza da. Joder. Bagaude mugan Kantabriarekin. Kantabriarekin hor. Bai, eta beste aldean, Burgosekin. Burgosekin. Beraz hor, Kantabria aldeura? Bai, atxean, Menditik atzera. Hori da. Eta hor, menditik atzera, Burgos. Beste aldik, Burgos, hori da. Bai. Hemen Bizkaian badaukagu Bost mendi, Oiz mendia, Sollube mendia, Kolitxa, mendia, Ganeko Gorta, eta Gorbea. Bai, eta lehen antxinean, Bizkaiko Batzar Nagusiak ospatzeko, adarra jotzen zuten mendi horietatik. Hori da. Jende anteratzeko batzarra zeudela. Hori da. Bueno, eta jaketetu garen El Peñonera, adarra joko dugu, elkarrekin? Bai, egin behar duzu, trompeta bat esaberra. A ver, vale. Itxein pizka bat. Belarrek irik izaizki, baina hemen soinua ez datera, Itxein pizka bat. Claro, eske honekin... Ja, berriro frogatu. Traputa guzti, Bueno, Andoni, bani joa, boi serio, venga. Hori da pizka bat elefantearen doinua, bai. Bueno, nire soinuanekin herri ez dekita esnatuko den, Andoni. Ebaristorekin probatuko dugu, pizka bat? Probatuko dugu, bai. Venga, hoi da, el rey de la baraja. Oso ondo, Andoni. Holaxe, herri esnatu da, bailara guztia esnatu da, hementxe. Zure baimenarekin berriro saiatuko naiz, soinu pizkat egiten dioten honi,